Bira sortu zen 2016an, hor justu azaroaren hasieran, eta lagun batzuen ekimen izan zen espazio bat emateko hirian kulturari eta euskarari, berez Altzaporru konpartsatik sortu zen ekimena, eta poliki joan gara proiektua gizentzen eta sendotzen neurri handi batean kultura proiektu ustez eder bat sortu arte. Poliki zazpi urtean joan gara finkatzen, sendotzen proiektua, garbi daukagu adibidez, hau ez dela sala bat, kontzertu areto bat, hemen kulturaren adierazpen guztiak sartzen dira, eta batez ere da plaza. Gu plaza eskaintzen diogu euskara sortzen duenari, ez bakarrik, baina printzipioz euskara sortzen baldin baduzu, aukerak izango dituzu hemen erakusteko, sortzeko, plaza bat euskarari eta euskarazko kulturari gehien bat. Euskaldunok etengabean prospektibarik eta egin behar degula, alegia. Imaginatu nolako izango den Bilbo, 5, 10, 15 urte barru, eta horretarako kontuan hartu behar dugu iragan hurbila batez ere, esatea, gauza hauek egin dira, 15 urte barru Bilbon hau eta hau gerta daiteke, orduan, hurrengo urteetan hau egin beharko genuke, ez da? Eta hori esan da, prospektibarik eta hori etengabean egin behar degula, nik uste dut, hiri honetan zerbait beharrezkoa baldin bada, hori dira espazioak. Hau espazio txikia da, ez da munduko espaziorik onena, hori biztan da. Oda nolabait kutxa huts bat, kulturarekin egunero betetzen dana, baina baditu adierazle batzuk. Eta jendea, hona etortzen denean, itxaldi batera, solasaldi batera, kontzertu batera, hori barneratzen dugu, ez da? Ona sartzen den jendea, euskeraz egingo du barran, nolabait ikusten du, identifikatzen du bere espazioa bezala, ez da? Odan hori importantea da, espazio normatiboa dira, gaztetxe baten, gaztea sartuko dire, eta hori da, beti dago arau batzuk, hori, zuk zeuk, edo mezu batzuk bidaltzen nahi zarena modu inkontziente baten, ez da? Orduan, nik uste dute, bira bezalako espazioak oso importantea dira. Oroar espazioak, euskerak behar ditu espazioak. Gauza gertatzen dira espaziotan, eta hori da, behar bada gure hizkuntzak hiri honetan duen arazo nagusia, ez da? Espazio gutxi dauz, non gustora sentitu zaren, seguru, berbaitzeko, bizitzeko euskeraz, ez da? Hori da azken batean nahi deguna.